Ea, ordua da Laban mamu txikiarekin elkartzeko. Badakizu erleek zergatik egiten duten burrunba? Itzaka astu zaizkielako. Eta bere arreba Labolinarekin, Printze Bihurriarekin, Rufus txakurrarekin, eta goizeko eguzkiaren gazteluko beste lagun guztiekin. Hemen beti gertatzen dira gauza harrigarriak. Zer gertatu zaio? Txotina duela. Badakit zer egin kentzeko. Elkarrekin bizi dituzten une divertigarriak. Eta beldurgarriak. Monstruoa da! Izugarria da! Ez utzi ikusi gabe Laban mamu txikia, haza beldurra, laster zinemetan. Bisitatu pacmagic.cat